automasajea, pilota edo botila izostua erabiliz. Oinetakorik gabe eseriko gara. Mindutako oina teniseko pilota baten gainean jarrita. Indarra egingo dugu beherantz, pilota sakatuz. Oinazpi osoari masajea emanez. 2-3 minutuz, albo mugimenduak eta aurretik atzerako mugimenduak txandakatuko ditugu. Fase akutu batean bagaude, min handiarekin, pilotaren ordez, ur izostuko botila erabil dezakegu. Eseri eta oina botilaren gainean errodatuko dugu. Presioa aldatzen joan gaitezke.